Maiatzaren 26ko hauteskundeen aurreko elkarrizketak egiten jarraitzen dugu Euskal Herria Irratian. Aranzadi hiritar hautagaitza lehenengo aldiz aurkeztu zen duela 4 urte. 2015 urtean 3 zinegotzi lortu zituen eta orain berriz aurkeztea erabaki dute. Iruñeko udalerako Aranzadiko hautagai Aitor Balbas gure artean daukagu. Egunon eta ongi etorri, Balbas jauna. Egunon. Aldaketa ausarta, horixe da Aranzadi hautagaitzaren lelo nagusia. Zergatik hautatu duzue lelo hori, aldaketa ausarta? Legealdi honetan gertatu diren gauza batzuk berriro gerta ez daitezen, ezta? Askotan ikusi dugu, aukera izan dugu ikusteko, egin nahi genituen aldaketak murriztu direla, edo bakarrik puntu bateraino iritsi direla, eta aldiz uste dugu badela garaia beste esfortzu bat egiteko eta sakontzeko aldaketan. Legealdia zuek nahi baino motelagoa izan da, edo abiadura normalean joan da? Nik esango nuke legealdi herritar askorentzat motelegia joan dela. Ez direla asetu nahi batzuk edo behar batzuk, eta hori begi bistan da. Nik uste aste hauetan mahai gainean jartzen ari dela eta jarriko dela etxe bizitzaren arazoa, besteak beste, eta etxe bizitzarena da segurazki isla da aproposena hau nolabait laburtzeko, ezta, zer gertatu den. Ne baduzu, geroxeago eginen dugu pasadiren 4 urteotako errepasoa. 2005 urtean aldugu Podemos alderdiak babestu egin zuen Aranzadi, eta orain duela 4 urte ez bezala aldugu Podemos alderdia aurkeztu eginen da Iruñeko udalera, bakoitzak bere aldetik gehiago edo gutxiago lortuko duzu. Zein da zure iritzia, Aitor? Arantzadik ahaleginak egin ditu azken urte honetan, bai Ezkerrarekin, bai Podemosekin bateratze prozesu bateran beraiekin murgiltzeko eta akordio bate adosteko ez da posible izan. Podemosen erabakiak Madrilen hartzen direlako, ni neu Podemosen nago, eta ez da hemen Iruñean ez da erabakirik hartu, ez da barne kontsultarik egin. Eta izkerra-ezkerran nik uste, kalkuladorarekin egon direla, eta beraien nik esango nuke kasu honetan alderdikiriekin, eta gauza horiek direla eta ez da posible izan. 105 behar dugu, printzipioz emango luke, batez ere partaidetza gora egiten badu, eta hor ikusiko du zenolako emaitzak dauden. Nik bakarrik esango nuke, kasu honetan, bozka baliagarria, kasu honetan nik Iruñan esango nuke Aranzadirena eta. Hortaz aparte. Posible ikusten duzu, berriz ere, 2015 urtean bezala aldaketa gauzatzea beste 4 urtez, 14 zinegotzi edo gehiago lortzea? Bai, dudari gabe, hori azken hauteskundetan ikusi dugu, hauteskunde orokorretan partaidetza altuarekin hori lortu daitekela, eta nik uste horren arabera izanen dela aldaketaren mantentzea ala ez mantentzea, ez da. Gakoa parte hartze handian egon daiteke, zure ustez? Bai, dudari gabe. Ez dakigu gainera zer gertatuko den Voxekin, eta hor Navarra suma horrekin gora do behera eginen duen ala ez, baina aldaketari dagokionez, nik uste bozka gutxi gora bera mantenduko direla, baina guk esaten genuen 2015ean eta orain errepikatu behar dugu. Aldaketaren gakoa zela nolabait abstentzioan eta prekarietatean eta politikatik haratago zeuden eremu horiek, sektore horiek hurbiltzea, ezta? Eta uste horrein baditugula 10 egun berriro sektore horiek konbentzitzeko, eta hori lortzen bada, uste aldaketa mantenduko dela. Bestela, ez da mantenduko, eta nik zentzu horretan esango nuke
ez duela gehiegi laguntzen, adibidez, PSN-erekiko dagoen jarrera ekidistantea, ezta? Ezkerran Podemosen geroa baita ere, ikusten dut desitxuratze bat, ezta? Nik ez dakit zergatik egiten ari den hori, zergatik ez gara garbiak izaten PSN-erekiko, behintzat orain dagoen PSN-erekin, edo dagoen PSN ikusita, ez dut esango, ez dakit, etorkizunera begira eta gauzak aldatzen badira hori posiblea zenik, ezta? Adostea zerbait eta PSN aldaketaren aldekoa ikusi alizatea, baina orain arte ez da horrela, eta horreren ikuste hor zailtasun bat ikusten dut. Gogoratu dezagun, 4 urtez egon zarete, Iruñeko udalean, 3 urtez gainera, gobernu ardurak izan dituzue, zein da egin duzuen lana? Ekar dezagun gogora. Udal gobernuan zeundetenean, eta lan horren balantzea zein da egiten duzuna? Aldaketarako gobernuak gauza asko egin ditu, hori dudari gabe, eta ez ukatzen, eta hori hor dago. Esaten alda, oinarria jarri direla, arlo askotan, eta hori horrela da. Gure kasuan, hasi ginen, existitzen ez diren 3 zinegotzitzekin, hau da, martxan jarri genuen partaidetza, martxan jarri genuen berdintasuna, martxan jarri genuen mugikortasuna. Oso aurrekontu txikiekin, jakina da oso, ez dagoela diru gehiegirik, eta nik esango nuke, hala eta guztiz ere, gauza importanteak egin direla, arlo horietan. Ordenantza berria, Hiri 30, Pio 12, Zabalgune eta Aldezarreko amabilizazioa, energia patzuergoa, eta beste arloetan bezala. Horrez dago aldean dirik, diot. Bilduk edo Geroa Baik edo Ezkerrak zeramatzaten arloekin konparatuta, ez da. Guk nik, eta arantzadik arazoak egon direnean, gauzak egiteko, faltan bota dugu Bilduren hurbiltzea, ez? Hor ikusi duguna eta hori dago gure kanporatzearen atzean edo da gure kanporatzearen nik uste arrazoi funtsezkoena, Bilduk nahi izan du lerrokatzea Geroa Bairekin, beste maila batean bere akordio estrategikoa edo bere nahia horrelakoa delako, eta horrek baldintzatu du erabakiak hartzerakoan, lerro nagusiak eta gauzatzerakoan horrek baldintzatu du. Ze nik uste herritar aldaketaren gehiengoak uste zuelako Bildu bestelako politika bat gauzatuko zuela. Baina, horretaz aparte, gauza asko egin dira, oinarria jarri dira, beste gauzekin nik uste agian pixkat atzera egin dugula, edo aurrera pausorik eman ez den neurrian, nik uste oraindik egoera larrian gaudela, etxebizitza turistikoaren adibidea jar genezake hor, baina tira. Argi eta garbi dagoena, aurrera begira, berriz ere aldaketaren alderdi guztiak ezinbestekoak izanen zaretela, akordioetara iritsi eta aldaketa gauzatzeko berriz ere, Aitor? Bai, hori horrela da. Segurazki gauzak beste modu batez eginen dugu, gure esku baldin badago. Bentzak, egingo ez duguna da berriro negoziaketa horiek despatxoetan gauzatu eta herritarrei kontatu gabe zer usten duen bakoitzak lortu ez duena negoziaketa horietan eta zer bai, ezta? Nik uste gardentasun gehiagoz adostu beharko ditugula gauzak. Diskrezioa ere beharrezkoa da, sarritan. Diskrezioa, baina zertarako hori?
agian politikarako badakizu zenbaitetan argiak behar dira, baina beste zenbaitetan diskrezioa komenigarria, baina beste baterako utziko dugu hori nahi baduzu. Eskuartean daukagu aldaketa ausarta zuen programa, 4 urterako, eta horren errepasoa ematera horri errepaso bat gainetik bada ere gainbegirada emanen diogu, eta esate baterako parte hartzean azpimarra berezia jartzen duzue. Uste duzue pausoak eman direla, lehenengo 4 urte hauetan parte hartze demokratikoaren urratsak eman direla? Nik esango nuke gehiago egin dela UPN-ren garaietatik zeuden murrizketak kentzean, pixkat nola ez dakit nozaten den, ateak ireki direla eta azpiegitura batzuk herritar guztiontzat ireki direla, eta zentzu horretan hor aldaketa garbia egon da, ez da nolabait kontrol ideologikoa edo bestelako kontrolik egon, edo bintzat zabaldu da, ezta? Hiria pixka bat, eta hori oso nabarmena da, baina gure kasuan parte hartzea ari garenean, zer esan nahi dugu? Parte hartze sakonago batetaz ari garenean, nahi dugula demokrazia aktibo eta eraginkorragoa, ezta? Orduan, zertan sustatzen da hori? Gustatuko litzaigukela erreferendum lotesleak sustatzea, udalatik, baita ere aurrekontu parte hartzaileak, eta haratago zentro sozial autogestionatuak, gaztetxeak eta bar babestea. Nik esango nuke oso itzalean, legealdi honen itzalean zerbait jarri behar baldin bada, argi eta garbi jarri behar da, udal honek ustu dituela ez dakit 4-5 gaztetxe. Konpainia kalea, Kaparrosoko txaleta, Sarasateko pasealekuko etxe bizitza, Rozalejoa, orduan nik uste hor begirada ez dela ongi egin. Memoriari ere, memoriaren inguruan pauso bereziak eman dira pasaden legealdian, dena den erorien monumentua hortxe daukagu, eraitsi gabe edo eraldatu gabe. Zein da zuen iritzia? Eraldatu behar da? Bota egin behar da? Erorien monumentua berriro ere da legealdiaren islada. Zergatik ez da ezer egin erorien monumentuarekin? Zen ez da bakarrik eraistea edo izendatzea edo ez dakit nola esan. Ez da hori, ez da bata ez bestea egin. Zergatik ez da bata ez bestea egin? Mantxo egin joan garelako. Hori hirigintzaren arloan egonda, eta horre EH Bilduren erabakia, eta hori horrela azpimarratu beharra dago, EH Bilduren ikuspegia eta legealdia bukatu denez esan daiteke horrela, zen horre legealdi honetan ezer gutxi ez egitea. Orduan, hainbat gauza egin dira, horren hainbat gogoeta, hainbat jardunaldi, baina ez da ez kontsultarik egin, ez erabaki bat ez besterik hartu. Eta 4 urtetan hori egin zitekeen, dudari gabe. Egin dezagun aurrera, minutu gutxi ditugu, eta zuen programaren errepasoan eginen dugu aurrera, feminismoari dagokionez, zenbait urrats ere egin dira azkeneko legealdi honetan, zer da proposatzen duzuena hurrengo 4 urteotarako feminismoari dagokionez eta berdintasunari dagokionez, LGTBI arloari dagokionez? Hor laukotean oinarrizko akordioak badaude, zerbait positiboa esatearren, eta guztio gaude hori bultzatzearen alde. Guk prebentzio arloan jarriko genuke
dirua, LGTBiko taldei ere babesa emango genieke, eta genero begirada txertatu aurrekontuetan, eguneko zakezen bat, bian ikuste dela horre jarri, nolabait administraziotik eta udalatik, bueno, diru jarri mai gainean horrelako politika bizkortzeko eta gauzatzeko. Etxebizitzari dagokionez, zer da proposatzen duzuena, Aitor? Etxebizitzari dagokionez, amaitu da denbora egoteko erroldak egiten, amaitu da denbora udalak ez dakize bat, 200 bat etxebizitza zahar berritzeko, zen horrek eraman gaitu gauden tokira. Eta alokairuak igo dira, bataz bestekoa 200 euroko da legealdi honetan, eta arazo larri batean bihurtzen ari da, eta hori ez da konpontzen ze etxe utzik asko dago ordua. Hortaz, ez da eraikitze kontu bat, guretzat da banketxei aurre egitea eta desjabetze politika bat eramatea. Etxebizitzaz gain, zer bestelako eskubide sozialak ezinbestekoak dira zuen ustez bermatu behar direnak? Gehien bat, 2005an komentatzen genuena eta zoritxarrez oso gutxi gauzatu dena. Zergak, tasak, udal prezioak modu gehikorrean garatu. Laburbilduz, gehiago duenak gehiago ordaindu dezan. Eta horrekin batera, udalekotu dira zerbitzu gutxi batzuk, txikiak, gure ustez badagaraia legealdi, bigarren legealdi honetan, badagaraia garbitze FCC dagoen, FCC badakizu dagoen garbitze kontrata duela eta behar udalekotzeko. Segurtasunari dagokionez, zuen programan zer da jasotzen duzuena, udaltzaingoari buruz zer da? Zuen programan azaltzen dena, polizia gehiago behar ditugu Iruñean, edo bestelako figura batzuk proposatzen dituzue labur? Laburpi. Guk kenduko genituzke udaltzainak eta martxan jarriko genuke bitartekaritza bulego hori. Bai. Mugikortasunari dagokionez, Pioma bigarrenaren obrak amaituta daude, ia, ari dira zenbait aldaketa txiki egiten, amabilizazioarekin, proiektu horrekin ere amaituta daude, bestelako ziklabilitate proiektu zenbaiteren martxan dira, arteria nagusi zenbait ere lotu nahi dira, zer da? Zer bestelako proiektuak garatu behar dira? Begira, legealdi batean, Sevillan PSOEk eta IUK hankaz gora jarri duten mugikortasun eredu zaharra. Eta zoritxarrez hori ez da egin. Zergatik ez da egin? Berriro ere mantxo joan garelako. Gutxien ez diota, egin beharko dira beste ardatzoronkalak, eta gure apustua hor oso garbia da, Barainain burlatako ardatz hori, askoz ambizio gehiagorekin apustua egin, ezta? Guk horre garraio publikoa biziketa eta oinezkoen dako bulebar erraldoi baten aldekoa gara, Barainaintik burlataraino, eta hortik hasita segurazki bigarren zera bat legealdi honetan ere gauzatu ez dena eta da bizi publikoa, zerbitzua. Eta segidan titular batean bada ere kulturari buruz, zer da proposatzen duzuena? Odoli gabeko zezenketak. Zezenketak kultura bada, bai. Hizkuntz politikari buruz. Euskara bideak eta euskalgintzak mahai gainean jarri dituen aldaketak eta bat egiten dugu horrekin. Hezkuntza, irakaskuntzari buruz? Irakaskuntzari buruz, Blaukoteko beste taldeek baita ere diote
horren aldekoak direla, eta nik uste badela ere momentua 0-3ko zikloko unibertsalizazioa eta doiniko apustuaren alde egitea. Bueno, programa oso luzea daukazue eta badakit oso minutu gutxi ditugula, horregatik sintesirako lan hau eskatzen dizut. Bertatik bertarako merkataritzaz, komertzio lokalaz. Ezin da etengabe hitz egin tokiko merkataritzaren alde, eta aldi berean lamekan ustea azalera arraldoi bat eraikitzea, gehi Ikea Kordobian jartzea ustea, gehi untzun beste hotela jartzea ustea, eta bar. Oso ez da koherentea. Pisu turistikoak, turismoa, gentrifikazioa, horren inguruan polemika bizia izan da Iruñean azkeneko 4 urteotan, eta azpimarra berezia jarri duzue zuek gainera, eta jasotzen duzue hori zuen programa honetan, lerro batean bada ere, horren inguruko azpimarra nahiko nuke zure hautik. Bai, ordenantza berri bat, eta ordenantza berri horrekin etxe turistikoak murriztu. Oso ongi, zure azkeneko lelo bat, gure entzule horri, aldaketa ausarta eta zer gehiago? Eta zer gehiago, ausardia eta sorkuntza. Nik gaur atzo ikusi nuen autobus geltoki zaharrean horrela kartela erraldoi bat kalamuaren kontsumoaren kontra, tarritu ninduen horrek, zakite gobernuaren, Nafar gobernukoa, eta nik uste ez duela zentzu handirik. Jendeari utzi bat zaiola egiten eta gauzatzen nahi dituen gauzak, eta bai kalamua erretzea edo gaztetxe bat okupatzea ez da udalaren arazoa. Udalak herritarren nahiak asetu behar ditu eta babestu eta bultzatu. Iruñeko udalerako zuen zerrenda burua Andoni Romeo, 20 segundotan nor da persona hau? Andoni Romeo trapero de Mausen lan egiten du. Andoni Romeok ekologista, ikuste hiriko ekologista, ezaguna. Aspaldiko militantea. Aspaldiko militantea. Berak martxan jarri ditu hainbat proiektu landare Bai. Eta beste hainbat. Bai. Eta beste batean hitz egiteko bare izanen dugu horren inguruan. Mi esker honitz gurekin izateagatik, gaur Aitor Balbas, mi esker eta nahi duzun arte ongi izan. 1, 2, 3, 4! Metrópoli Forala, Euskal Herria irratian.